Atzaldeon. Bueno, gaur Ezoizko udal batza dugu. Hileko azkenengo ostegunetan etxen duen udal batza urreatu indegu gaurkoa. Urreatu ez, Ezoizkotasunez gaurkoa antolatu dugu. Batipat, gaurko gai zentrala dugun ibilgailuentzako aparkalekoen ordenantza arautzailearen onarpenak, pixkate denboran aurrez ibiltzia eskatzen digulako, gero horrek bere denboria beharko dolako tramitazioan eta publikazioetan da, eta hori da lata ekarri deu gaurko egunea. Ez eta agurtu, etxekoak ere agurtu itzen ditut, bertaratutakoekin batea, eta atzo zalakuan ja urte beteia bada pandemia hartan hasi ginenetik eta online emisioekin da hasi ginenetikan, gaur egun ere etxeta aiatzen ganez, arei ere agurra. Horren, esan dako moduan, gaurko deialdixak bi puntu jasotzitzu, batetikan esan dute moduan ibilgailuentzako aparkalekoen ordenantza arautzailea, eta bigarrenik gehixoez adierazpena, hainbat herritarrek aurkeztutakoa. Beraz, lehenengo puntuakin hasteko, garoai emango diotitza, bere batzordian landu dalako geixa, eta beak emango izkigu azalpenak. Arratzaldeon danoi. 2010 urtean eman zan lehen pausua araututako aparkalekuak regulatzeko. Oain arte, ez da premisaik ikusi, hau aldatzeko edo eta eguneratzeko, baina iazko udia eta urtengo aste santutako egoeriak beak eskatu dugu aldaketia. Bi faktore nagusi ikusten dira. Alde batetik, COVID edo pandemixaren eragina, eta bestetik herrisa gero eta erakargarri xaue izaten nahi dela inguruko jendiantzako. Bi faktore hauek egoera berrira moldatze eskatu dugu. Beharrezkoa ikusten da herriko aparkalekuak antolatzia erabilera zuzena emateko. Prozedimentu bat eraman dugu hau lantzeko. Espezializatua dan kanpoko eta enpresa eta gure inguruko kostako herrisai azterketa egin dien enpresa bat hartu da aparkalekuen azterketa itxeko mutrikunere. Identifikatuta genitxun arazoak adirazi dizkegu beraiei eta beraiek proposamen bat aurkeztu digute guri. Proposamena oinarri hartuta eta udatik ona herritarrek egindako hainbat ekarpen da proposamen kontutan eukitza, gobernazio batzordean landu da 3 alderdizon artean eta lantziaz gain baitza adostu ere. Eta bestalde, udaltzaingoekin ere kontrastatu da proposamena. Eta zein da helburu nagusia. Kanpoti datozenen biharrak errespetatuz, herritarron ongizatia eta lasaitasuna bermatzea. Horretako, hauek dira proposatzen dian aldaketak. Zehaztasun danak ez ditut aipatuko, bestela luziz izango eta aspergarrisa. Saiatuko nahi motzian eta zehatzitzen. Baina, hurrengo egunetan ere argitaratuko danez ordenantza, ikusi ahal izango dezue danok. Bertan, zehatzu. Herritarrek leku guztietan aparkatu ahal izango dugu, ordaindu gabe, oain arte bezala. Eta kanpotarrek, oain arte isa dana libre eduki badeu ere, oain aldaketa batzu datuz. Zona ezberdina jarriko diaz. Oain arte moduan, zona urdina. Ordaindu biharrekua dana jarriko da, Saturranen eta Burumendin, eta hoietaz gain, baitza Ondarbeltzen, Ipitxarri errebueltan, eta Arbe azpiko aparkelekuan ere bai. Eta hemen, 5 orduz aparkatu ahal izango da gehixenez. Eta gero, 2 orduko atzeden hartu behar izango da berriz ere aparkatu nahi baldin bada zona urdina. Zona berdeare jarriko da, alkohole errebueltan, eta zona honetan ere ordaindu egin beharko da. Naiz eta tarifa merkeago izango dan eta aparkatzeko iraupena luziagoa. Errebuelta horretan, mutrikura begira dagoan alde horretan autokarabanentzako izango da. Eta 24 orduz aparkatu ahal izango da gehixenez. Beraz aurten, autokarabanak aparkatzeko guneak izango diaz
Oain arte moduan Saturranen, Burumendin eta baitxa Alkoleako Rebueltako alde honetan ere. Eta alkolean bertan debaldea dagoan aldian, hori kotxientzako izango da. Eta hemen egongo da goizeko tarifa, arratzaldeko tarifa edo egun osoko tarifa. Eta lehen esan duten bezala, tarifa bigunagoa edo merkeagoa izango da. Horietaz gain, zona gorri batzu jarriko ditugu. Ordubetez aparkatu ahal izango da gehienez leku hauetan. Leku gutxi batzuk, aparkaleku gutxi izango dira. Eta batez ere parte sarrian, eguneroko bizimodurako, erosketak, harreman sozialak, bizitzak, egin biharrak, udaletxea joan behar dela norbait, korreosea, paitegira, eta bar. Oain arte moduan, goiko plaza eta beko plaza ingurua. Eta bihar bada, beste lekuren bat ere jarriko da, biharra ikusten baldin bada. Zona libreak ere egongo dira. Hau da, edozeinek aparkatu ahal izango dugu gune hauetan, ordaindu gabe. Herritarrak zein kanpotarrak. Izango dira, Polikiroldegi ikastola ingurua, bertako aparkalekuak, Isabel Obianon etxien aldeko aldia izango da bertakuentzako, hau da, residentez, baina beste aldia izango da libria. Eta gero, portuan, Moian, Puerto Zen ere mua danez, guk ez dakau eskumenik, eta geixena libri izango da, baina hor ere saiatuko ge aparkaleku batzuk herritarrentzat bakarrik izan daitzezen. Eta amaitzeko, lehen aipatu duten bezala, herritarrek izango deue aparkaleku guztitzetan aparkatzeko eskubidea ordaindu gabe. Hau da, aipatu ez deten eta publikoa dian herriko beste aparkaleko guztixak bertakoak edo residentez izango dira. Danak esaten deunean, herrixa oro hartuta, Urasamendik ere bai. Antolamentua idagokionez, hau dana bideratzeko, ordaindu beharreko leku guztixetan parkimetrua jarriko diaz, 15 bat inguru. Herrixan, erroldatuta dozenak eta kotxian zerga, mutrikun ordaintzen duena jasoko deue kotxian jartzeko pegatina, baina beste zenbait kasu berezietakoak ere jasoko deue, besateako eudatiar batzuk. Eta bar. Kasu hauek ordenantzan ere aurreikusi eta jaso ditugu. Zona guztixak zehaztuko dira trafikoko seinale vertikalekin eta lur zoruare margotuko da. Hau dana kontrolatzeko 3 pertsona kontratatuko dira, 3 eta osain, funtzionamendua egokisa izan dadin, eta izun politika ere zorrotzagoa jarri da horren biharra ikusi dalako, eta parkimetroen tarifak ere eguneratu egin dira. Ordenantza honen onarpenerako urratzak ondorengoa dira. Gaur, behin-behineko onarpena ematea udalbatza honek, eta onartzen den ordenantza hau, 30 egunez, jende aurrian sarriko da, iradogokizun eta alegazioak aurkezteko. Eta espaldin badu horrelako, automatikoki gaurko erabakisa, behin betiko bihurtuko da eta indarrian sartuko da. Eta, amaitzeko, eskerrak luzatu nahi ditxo bidazkarisa, azken egunetan indoan esfortzu eta lan haitxik. Eskerrik asko, Gerba. Zehatzetxi erren. Ez da errezeta ez, holako araudi bat, holako zaztasunez ematia. Jose Angel Inigo, zeuek ere batzordian eta lantzen ibilizate, gaixa, zeuntzatitza. Komentatzeko, garoa komeratu da bezala, oinarri hartu da, o hasiramentzat oinarri hartu zen, enpresa bat udala kontratatu zoan lanketa bat etxeko herrixan zihar aparkalekuen gora bera hau bizkan nola bideatu zeiken. Eta hori oinarri hartuta, bakoitza eta alde bakoitza eskatu zitzakon, bere proposamenak eramatia batzordea. Eta inditu bare bat bilera eta bakoitzak beriak ere mandakero, guk geuriak ere manditugu, eta esan neko laro tamarrian, bai batak eta bai bestiok, bide beretikan jungeala, proposamenak aurkesteakoan, borrador horren gainean aurkesteakoan oso ikuspegi beretsuak izan diala. Orduan babak esan dugu, zertako kontratatu udalak enpresa bat, azkenian enpresa planteatu da honetatikan isa, ez da izango dana, baina isa guztia kanpoan gatu da eta guk hirutaldiok aurkeztutako proposamenekin osatu da. Askotan, ez dakit uste ematen dugu, ez dakit seritasun puntu bat ematen diolako, eo lanketa horrek ez dakit zer ematen diolako, baina azkenian garbi dagoena da guk ezauten duela herrixea onduen, guk dakigula mutrikuk ere dakazen gauza dakaz eta guk
gauzak horiek ondo zaute ditugula, eta badakigula bakoitzian zer egin behar dan ez, orduan hor jokatu dugu. Ikusi dugu, bizkat, enpresa baten biharrik itzagoela, kaso, hortako, olako lanketa bat itxeko. Baina tira, bueno, danok egin ditu proposamena, nik uste konforme gatu dela danok, eta konforme gatoz, horrekin, onartuko dan ordenantzakin. Erki Jose Angel, Inigo? Bueno, gure partetikan, bueno, ja gutxerara ia dana azaldu da, guk hausnarketa batzuk gehituko genioke. Alde batetikan, bueno, egindako lanketa baloratzen dugula, bai aholkularitza teknikoa, kanpokoa eta udal barrukoa, aman komunean ipintzea, bueno, aipatu dizuten bezalaxe, ekarpenako ekarpenak txertatzea ordenantzetan, debatitu eta txertatzea, azkenan saiatu da topatzen, modurik eraginkorrena. Eta, ordenantza jasotako ia gehienerakin neurrian da beden bat egiten dugu. Gune komplikatuak, zeuk esplikatu ezo garoa, gune komplikatuak zelan kudeatu, bertako entzako plazak, autokarabana entzako tokiak, jabetzen gara, baitxare honek hau indarrean epintzea ekarri dezakeen zailtasunak, bai teknikoki eta bai baliabide aldetikan ikusiko dugu. Martxan ipiniko da eta ber zer ematen duen, eta gero bidean ikusiko dugu zelan zuzendu eta gehitu. Eta, batzorren aipatu ginen bezala, gure zalantzia zen udako eta zerbitzuaren kontua. Aipatu ginen, zieratikan guk, oain dela urteak, ota zerbitzua esarri zenetikan, guk gure reserva dakau, udako otaren zerbitzuaren inguruan, beti defendatu izan dugu edo danok ordaintzen dugu edo herritxarrak ez. Gu badakidu herritxarrak asko balauratzen dutela, bineta hori, udako bineta da asko balaurtutako gauza bat, neuk zinegotzi bezala erabiltzen dut, ez dut ukatuko, nik onura honek jasotzen ditut. Baina ikusten duguna da, nolabaiteko diskriminazioa komila artean ipintzen dut, baina da, kanpotarrei, beste baremo batzukin, eta herrikoekin, kanpoka eta herrikoa beste baremo batzukin kudeatzea ez. Eta gero, honek gairra bezala, parkin honek, bai Ondarbeltz, udako ota zerbitzuan dauden parkin guztiak, bai dakate helburu bat, gehigarria dana, dala disuasorioa, rotatibo izatea, movimentu egotea, jende gehiago mugitzeko. Eta gara, guk, gure herritarrei, neu barne, ematen diogunean eskubidea aparkatzeko, hori malgotu itzen da, efektu hori malgotu itzen da. Nahi gabe baina malgotu itzen da. Nahi dugun denbora aparkatzen badeu, malgotu itzen da. Orduan, gu gai gabe frenorik ez dugu ipiniko, ordenantza honi, asko landu da, energia asko ipini da hemen, ezin dioguna eman, gure postura hau azalduta, ezin dioguna eman babes borobil bat, eta horretik gu joko dugu abstentziora. Gu baloratzen dugu neurri handi baten, onurak, ordenantza orokorrean ondakoan onurak, eta gure salbuzpen hori horrek bideratzen du gure bozka abstentziora. Bai, garoak nahi dugu... Ni Jose Angel aipamen bat, kanpo enpresa hau estan kontratatu. Honekin nintzen da bakarrik lanketa, indigun lagundu. Inguruko herrixetan, lehen esan deten bezala, kostako herrixetan esperientzia dake, iaz ere ibilizian, orduan hori jakinda, beraiekin landu da, baina beti ere, irizpideak geu jarritxa eta herri ikuspegisak geuk eman da, noski. Beurak, beuran esperientziatik egin dugu proposamena, baina geure ideiak eta irizpideak oinarri hartuta. Hoxe nahi nizun esan ez dela kontratatu dela. Txarriara ez esan, nun baitzetik hasi behar da lanketa bat etxen, hori garbido. Askotan uste izaten da, tekniku hauak dianak era, beste bide batetik bide batzuko proposamen batzuk etxistela. Baina, horrek duan ezen etorriko. Bai. Duan? Bai.
Inok lan etxeuk duan, gaur egun. Ba, ala izan da, ala izan. Horia beste kontu bat da, baina... Azken baten, tao zerbitzu honek gero atzetik ekarreko dugu kontratazio bat, esleipen prozesu bat egin beharkoa, eta dudagabe, honekin gozeuen, gu jo gendun daien gana, galdezka, gai honi nahi zixeula heldu, eta herriko ezagutzak geuk eukiarren, nolabait ezagutza tekniko edo beste herrixetan implementatu deuelako hainbat urteetan, da hainbat tokitzan, gehigarri horren bila, junginan neurona, eta lehenengo harreman baten izan zen, presupuesto batzuk nahi gendulako, jakitzeko honen azterketak, esan ziguten, hori lehenengo zati hori, azterketa hori eurak duan etxeguelan, nolabait, guri laguntzeko, bada azken baten posizionatzeko modu bat ere izan lehik ez da. Eta gero etorkizunian etorri lehiken hortan, ez dakit, beste lehentasunik guk ez dixo emango, ezin dixo eman eta. Baina, horren esperantzatan edo, baina duan entzauen gure arredurareko, Ez, gauza batzutan, eta komentarioak ari beste. Hau ez da ez kritika eta izera, bakarrikan ikusi dugu, batzordean landu dugu danon artean, inolako zer gabe, eta danok ere eguneko 85 zateko adrokatu zen. Bai, gertzen zena zen proposamen batzuk, pixkat igual beste herri batzutan, balizio lekoenak, eta mutrikun ez, mutriku guk bai izautzen dugu, mutrikuko egitura bea, kalien moduak, jendia nola jokatzen duan, jendia ze ordutan mugitzen da, hori da guztia guk ezagutza hori ondo dakigu. Orduan, eura plantatzen zuen, igual zarauz baten gertatu leken bezala, han moitzu lege kale hortan ipil beharaka, bi ordutik bi ordu aldatu. Horre ezin da, mutrikun ez behintzat. Eta horako kontuak ez duzu, realitatekan pixka kanpo. Ez, gaizki, baina realitatekan pixka. Horretxikan zan urrengo pausua, horixe gobernazio batzordean, danon artean, ekarpenak eitxia, eta hori ere ikitzi ez da. Eta danon artean, gorobiltzia. Eta gaina nun baitxetik hasi behar da, hori garbi da, nun baitxetik hasi behar da, hori garbi da. Beste gabe, zan bakarrikan, beste gabe. Eta jakina, naiz da Saturranan eta Burumendin tago zerbitzua aspalditxikan datorren, herri osoko implementazioa lehenengo aldiz izango da, eta urtengoak ere emango digu zer aztertuta zer ikasi, pentsatzen dut, ez? Orduan, hori ere lehenengo urtia zela da, horrek emango digu naiz da ezagutza euki, eta, ikusiko dugu ze evoluzio da kanonek. Erki, orduan, bosketa pasoko ea, ibilgailuentzako aparkalekuen horren antza arautzailearen aldeko boskak, abstentzioak, eta aurkakorik ez, beraz, idazkari jauna, 12 aldeko boska, eta abstentzio bat. Eta bigarren puntua dakau, geixo ez adierazpena, hainbat errentxarrek zartu deuen mozioa, eta Rubenek irakurreko dugu, bai? Geixo ez, idatzi hau sustatzen dugunok, herritarron gehiengo zabalaren keskarekin, egonezinarekin, haserrearekin eta ernegazioarekin bat eginez, honako adierazpena aurkeztu nahi dugu udalbatzak bere egin dezan. Zumaiako Astilleros Balenciaga SLek bere ontziolan ekoiztutako ontziaren irteera ahalbidetzeko Eusko Jaurlaritzako portuen eta itsasgaien zuzendaritzak Zumaiako bokaletik mutrikura ekarretako arearen gaiak zeresan handia eman du herrian aurreko asteetan. 2008ko abuztuan egindako mugimenduak sortu zuen egonezina eta urtengo mugimendua hildo beretik planteatu dela kontutan harturik, herritarren sentimendua urratuarekin bat eginez, adierazpen hau sustatzen dugunok, arazoa kroniko bilakatu horretik, herri erantzun sendoa emotaren aldeko nahi agertu nahi dugu. Ziur gaude, izan badirela beste alternatibak, eta urrengo ontziaren itxasoratzearekin berdin gerta ez dadin, portuen eta itsasgaien zuzendaritzari zer eskatzen diogu. Aztertu eta erabaki dezala mutriko ez den beste alternatibaren bat. Jakin badakigu, era honetako gaiak eta arazoak aldatzeko udalaren bultzadaz gain,
herritarren eta herriko elkarteen indarra ere behar dela. Eta hori horrela izan dadin, guztiok ahalegina eskatzen dugu gure adierazpen honetan. Guzti honegatik, 3 puntutan borobiltzen den honako eskaera egin nahi diogu Mutrikuko udalbatzari. Bat, Mutrikuko udalak portuen eta itsasgaien zuzendaritzari eska diezaiola Mutrikuko bokalea ez den beste alternatiba aztertu eta topatu desan. Geixo ez lelopean, apirilaren 24an Goiko plazan antolatuko den elkarteratzerekin bat egin dezala udalak, bere babesa eskainiz. Eta 3, erabaki honen berri eman dezala ohiko komunikabideetan. Erki, bueno, mozio honen aurrian, gaixa danok ezagutzen dugu ondotxo, herrixan bertan esaten zan moduan, salaparta eta zerezana sortu zuan, nik uste gaina herriko segmento guztietan, ez da, gazte heldu, zar, kaleko eta mainel jende artean, ez da. Eta, bueno, ni alde batetik, postu etxen nahi, alde batetik, bueno, beti ez, herritxarrak udalai eskatze honekin, azken baten, gu zegoze baldin bagea, mai hontan batzen gehanok zegoze baldin bagea, hoxe gehalako, herritxarren ordezkari, eta herrixai entzuteko gozelako, eta gai honen inguruan, herriko, nik uste, danok jasoko gendula ez, bakoitzak beretik, baina hola modu instituzionalian holako eskari bateotia politxe iruditzen zat, askotan aldarrikatzen dugun eta eskatzen dugun herri izate hortan edo batea juteko herritxarrak eta erakundia. Hemen eskatzen dira zen gauzak udalak lehenengo momentutik planteatu zituen, baina erakunde moduan eta bueno, modu individualian esan daigun, ez da. Iruditzen zat, hemen proposatzen digutena dala aurrez ingenduen bidea, baina modu kolektiboen etxekoa da. Mutrikuko herrixan izenian etorritxako eskari hontatik, udalak batetxia eta Mutriku osotasunian agertzeko, ez da. Gai honen inguruan, ez dakit azkenengo udal batzen izan zen, edo aurrekoan, baina, bueno, komentaixo batzuk engendu zen, eta eskumen kontua badakigu nola dauan, badakigu noaino iritsi geinke zen, zen muga dakau zen, baina, bueno, politxe iruditzen zat, herri baten ahotsa trasladatzia batasun baten, ez da. Orduan guk egok ikusten dugu, berriz diot, egindako bide bat berriz etxi izango litzake, baina hala ere iruditzen zatu hain bigarren aldi zen bigarren horretan ja beste zea batekin, beste agindu batekin nolabait aurkeztuko ginakela, ez da. Horren guk aldeko bozka emango dugu, Jose Angel da Iñigo ondoren. Bueno, ez da gai berrixa. Aurreko legaldixan gogoratzen nahi 2015ko gudia, ez da, 2015ko amaseiko gazan. Orduan ikuste lehengua esan zala, orduan ere ondarra bota biharra eta udalai planteatzen zan, eta guk ere ez eskuet eman hasi ginen esaten. Orduan uste, ez da itzaturran, nun baiten ez alagota, eta esan genuen ezetza, udia salako, eta gaina ez alako lekuiko egokizena, eta bueno, hortikan etorri gero beste 2-3 etorri dira. Osa, guk ere, lehenengo eta behin, herri ordezkaria, baina herri ordezkaria aurretikan, gea, Mutrikuar, herritxar, eta bakutzak badaga bere sentipen bat, gai horren inguruan, beste gai askotan bezala. Eta sentipen horren aurrian, guk ere, gure posizionamentu, garbi dakauna da, guk ere, geu gure artean, ez da beretu duta, garbi dakauna da, beste alternatiba batzuk topatzeko aleginen biala da, eta bidiak egonlik ezela. Orduan, horren aurrian, adierazpenakin bat etorritxak, berak agertzen duenakin, bai komentatu duenakin bigarren puntuan agertzen duenakin, ez da.
Kaleratzea, konzentrazioa, edo manifestazioa, edo pankartia, agertu behar da bali bada, agertu behar da. Baina nik uste, olako gauzakein aurretikan, udalak, udal bezala, herri ordezkari nagusi bezala, eta erakunde instituzional bezala badakala bideak. Nun atia jo, zeinekin egon, bilera eskatu, irten bidea topatzeko, kezkak agertzeko, ezin dauna da beti kalian agertu, pankarta bidez, o konzentrazio bidez, eta ez da izaten, ez da nikan, lizitu ez da nikan, baina nik uste udalako handikan badakala hor zeina. Ez da nahikoa, konzentratu eta sarri agertu eta listo. Udalak puertoseko atia joteko aukera badaka, portuko zuzenda izakin ditzein, agertu herrixenko sensibilidea zein izan dan, eta udalak eta herritxarrak zeskatzen duen. Horren arabera, ia alternatibak topatzeko moduik badauan, berriz ere urrengo bateko beste plantamentu bat agertzen denean, baren aurrian, beste gauza batzuk pentsatzeko modu izan dexen puertosek ere. Hortik garen gehan, ez dala, gure ustetan ez dala izan behar beti kaleratu, asarri agertu, eta horra maitu da, baizekan, udalak instituzio bezala badakala zein hor. Eta guk hori eskatzen dugu. Udalak, akatia buru dala, bide hori itxeko modua badaka eta alegindu deixen hortan. Baina, bueno, hori, bigarren puntu hori ikututa, eta bestela, proposamen agertzen idea horrekin, norrengo da, bueno, zein hongo da, kontra. Dano, nik uste, sensibilidade hori dano da kaula. Orduan, adierazpen bai emango diogu, baina hori esan deten puntu horrekin batea, aipatuko horrekin batea. Guk adierazpen honekin bat egiten dugu baita ere, baina, bueno, adierazitakoaren oain arte adierazitakoan inguruan bai, hausnarketa batzuk gehitu nahi genizkioke, ez adierazpenari, baizik eta, bueno, debate honi, ez? Aipatzen da, aipatu da bai bilduk eta bai jotak, alternatiban, bueno, adierazpenean agartzen den bezala ze, alternatiban kontua, ez? Beste alternatiba bat, claro. Beste alternatiba bat, gure ikuspuntutik behintzat, ezin da nahi izan da gure arazoa kostaldeko beste herri batea traspasatzea. Ez litzake izan behar, guretzako nahi ez dugun bezala ze, ezin diogu opa beste kostaldeko toki bati, ez eta gure ikuspuntutik itxasoari zuzenean botatzeari. Dragonen kalteak gure bokanan egiten duten, kalte egiten duten bezala ze, itxasaren moan, gauza antzerako. Orduan, gure proposamena da, hau, debaterako, usten dugu, da, doa, ontziola, guendalako ontziola erraldoi baten kokapena, ia proposa den erreka baten bukaeran. Eta gehiago, Zumaiaren kasuan, erreserba baten, parke, Europako besa daukan erreserba baten ondoan. Ia, ondelako ontziolak ez luketen izan behar beste kokagune bat. Ze bestela horrek behartzen duena da diru publikoz, behin eta berriz, barko bat ateatzen den bakoitzean, draga bat bultzatzea, gudanon diruakin. Hori alde batetikan, hau alda kokagunerik aproposena, ez algeinateke pentsatzen hasi behar, igual ez gaudela tokirik aproposenean, edo honekin lotuta baita ere, ez aldaude beste teknologiarik barko hauek ateatzeko. Adibidez, Urdaibaiden flotadorak erabiltzen hasi dira. Eta alternatiba hauek, gure ikuspuntutik izan beharko liateke, barneratuak barkuaren, kostuaren barruan. Ze azkenean dira beste gastu gehigarri bat, beste enpresa mordoak daukaten bezalaxe. Honekin lotuta, beste kontu bat. Dragakin erlazioa dakautenak eta guri afektatzen digunak. Hor dakago Debako ibaia, dragatzen daudena baita ere. Hor, dragatzeko arrazoia kirol portu bat da. Ibai hortan, portuko zuzendaritzak beste kirol portu bat planteatzen du.
ideion alda, osea, ideion alda berriro ere erreika baten bukaeran kirol portua kokatzea, hori da tokireka proposena, osea, zer egon beharria berriz, diru publikoz dragatzen kirol portuko barkuak atera daitezen, hori gu bai, debaterako usten dugu, guk ez dugu ikusten, bata bestearekin bat egin dezaketenik. Beste modu batera, kirol portu honek bai, baldintzatzen du, Debaren kasuan, adibidez pasareala bat egitearen aukera, bi hondartzen artean egitearen aukera. Beraz, honek, bi puntu honek azalduta, bakarrik gehitu nahiko genuke, jabetzen garala, azkenean adierazpen honek herritar askoren babesa jaso duela, gurea baita ere, hor barne. Eta azkenean, zuek aipatu izuten bezalatzen, bai da erakusle, herritxarrok gure herrixa maitxe degula, gure portu inguruan maitxe degula, eta ontsa dakau plan berezia, portuko plan berezia etorriko da. Eta gu egiten duguna behi hau, maitxasun hori gaigean isladatzeko datorren plangintza honetan. Oin, kontuan izan da, gaur ezoizko plenoa dela eta erregu aldera atalik ez da egongo, ez? Ez da egongo, ez? Joseba? Ez. Orduan, nire txandia aprobetxatuko dut eta aipamentxo bat nire txandaren barruan esango dut. Errepublikaren egun berezisa dalako. Laro gai eta mar urte dira, gaurko egunean, apiriak 14 egunean, Errepublika aldarrikatu zena. Eta guk usten dugu, azkenengo plena saiatu ginen, ekimen bat aurrera ematen, esan posible izan. Hau bakarrik, gure agurri beroena, Errepublika zalei, Errepublikanen alde lan egin zutenei, sufritu zutenei, eta bere bizitza eman zutenei. Eta espero dugu datorren urtean, ia denon artean gai izatea, amankomunezko zerbait burutzea, herri mailan. Inigo. Eskerrik asko, Bixoi. Esan dako itxio, kontutxo bat argitziarren, bai, dudagabe udalak gai hontan, ustete partekatu nizuela, Bixoi ere, pixkat ibili gendun idatzi truke haura, eta, hogeta lauan dakau bilera bat, otiruan dakau bilera bat pertrosekin udako plana, eta hainbat gairen inguruan, eta hau ere agendan do noski, eskatu ziguten baitxare, eskaini ziguten ere, eta ekarriko dugu, pixkate udal ordezkari zokin eta bilera bat etxea, eta iruditzen zaini importanti izango dela, ezta? Danok eurakin batu, eta egon likezen iritzi ezberdinak, eta batetik danok entzuteko, euren hautikan esateko dakena, eta bestetik geure ikuspegixak eta agertzeko ere bai, eurai, hori etorriko da, bilera hori. Eta bestetik, mozioen inguruan, hor, bigarren puntu hortan komentatzen den elkarteratze kontu hori, arrazoia da kasu, eta nik uste danok ikusten dugula ez da, udalan tokisa ez dala hori, udalan tokisa gehiago dala atia jo eta batzarrakein, da idatzixakein eta truke hori, eta hori da gure tokisa, erakundegean aldetik. Baina bestalde batetik hori da zea bezala ez da, izagunetan izan zen, Molian danbor aurre hortan konzentrazioa deitu zegoenien motor txikixena eta orduan ere, azken baten arazoa bizualizatzeko modu bat etxen da eta udala ez da izango horren liderra, ezin dugu hori antolatzen ibili, ez da gure egiteku hori, noski. Mehan nik uste hor herrixak etxen doanian konbokatu izan lehenu ere
portuan, babesdikian inguruan ere intzian nolako zea batzuk, ez? Hemen Eskaietetan ere bai, da Mollan ere bai, bi hiru intzian mintzat, ez? Eta gauza bada, herri ekimen moduan antolatzen den zea hori, eta noski, arekin bat etxia da, gure ustez mintzat, herrixan nahi hori ontzat ematia, eta jakina, pankartia ez da gure tokisa. Baina, guk bai ikusten deula, herrixak hori antolatzia, egoki, herrixan adierazpen gisa agertzeko. Geu ere, horra juten bagea, maila pertsonalian bakoitzak ikusiko deuz zen behar doan, baina jakinda gure tokisa bestia dela, gure eginkizuna hauxe dela, harreman instituzionala. Baina, beti ere, herri txargean aldetik, eta herri eskari edo herri ikuspegi honekin bat etxen deun neurrixan ere, hildo beretik lana etxia izan beharko litzake gure arduria, pentsatzen dugu. Baina beti ere, errespetu instituzionaletik eta gertu gabe geure deialdi bat izan gabe, ez da, herriaren deialdi bat izango da. Hau argitzia. Baina gure tokisa bai dela erakundetzia, noski. Horretan erabat adoz, eta etorrikoia, Zan bakarrikan esateko, udalak ere, ondo esan duzun ez, bere lekua dakala, eta bere leku horretatik bai aldoala lanein. Azkenean, protestak edo agertzeak, danok etxen dugu. Bat etxen dugun aldarrikapen batekin, agertu etxen gehiago, baina aldarrikapen askotan hortxe gelditzen da. Eta nik uste, udalak, eta Arkatia buru dela, badakala bidiak, moduak, gai hori egon behar danakin zuzenian eta segurazko eraginkortasun handixoz eramateko aurrea. Bidia bentsat iriki, gero erantzunak erantzun, baina hori ninduen esan batez ere. Eta konzentrazioen behar dira? Bueno, nik izan dirutzen gaizki. Ondo dirutzen ikusten bali mala protestatu behar dela. Protesta baketxuak eta den momentutik niretzat ondo dut. Baina, udalian gaudenez, eta udaleko Arkatiai zuzentzen gehanien, esaten duguna da hori, Arkatiak badakala, Arkatiak gobernuan dagoen taldiak eta Arkatiak badakela bidia, modua, beste oserren aurretikan hor lan etxeko, gai hori bideratzeko. Eta honi gehituta, batzorretan aipatu izan dugun bezala, da gu alderritxo behi badakigu eta herritar asko behi jakin dute, eskumenen kontua. Arkatia askotan aipatu du, ze hori ez da eskumena, historikoki, portuko plan berriz zen, eskumenen kontua guk ez dakau eskumenik hor, ezer aurrera eta kau erabakine, berriro ere esango dugu, saiakera sendo bat egin behar dela portuko lege berriakin. Eta teorikoki esarrita dagoen konseju horri, herri kontseilu hori. Teorikoki da karakter konsultibo, baina behintzat horri helduen behar genioke, behintzat bultzada bat egiteko. Jabetzen gara, erraza ez dela, baina azkenean legia hartu beharko nuke gure partetik eta gure onurako erabili. Ados esan dezuenakin, bidiak zabalidoz, esan deten moduan eskaintza bat ere jaso gendun bilera bat etxeko, eta ingo dugu eta ekarriko ditugu eta inbiarko dugu geure bidia. Gure eskumenen barruan eta portuko legiak ematen duan marko horretan, ados. Barkatu. Geixo ez adierazpenaren aldeko bozkak. 13 botorekin, hau batez onartuta idazkari. Honen bestez, eskerrik asko eta gaurko saioa bukatutzat emango dugu. Eskerrik asko eta hurrengo arte.